Ibon Iparragirre larriki gaixo dagoen presoak bi eraso izan dituela salatu du Iparragaldu Barik plataformak. Anita Burgoak, Ibonen amak azaldu bezala, bi erasoak 20 orduren barruan gertatu dira, eta hauetako batek konorterik gabe utzi du. Zapatun lagunak zin juteko bisitza, zapatun goxuko 11etan, eta niri deitzusten amabixetan ja urte benin, zelan esaten, ba, Ibon aia zanela eskunda bela protezize. Esaten, zelan, bera txabolun eguala, sartuako zenela bi, eta batak eutzi, eta bestik, ba, bueno, ba, boxe, dana, erantzi behin benela, ubela bertan apurtutzen, eta aukazen ba, tabaku eta berane deixak etxeko tarjeta bat egutzen dabe, eta gero bertan barrun ez dakiz erlutzen ze, berane ikusmena oso galdutera. Gomekan ez nisaban deitzu, da aztelen goxin deitzuztan, ba, esaten hori, eta horren gain, ba, handi bizitzatik juntzanin atzea berantokire isule, ba, batek ez daki berak zein gian, zeban ikusi. Jo bala, da, beren gaina jauz izanela, eta bera ez natu zanela, ez daki zen baden bora bazen, bi minutu, minutu bat, minutu horri, ez daki, baina galdu iman edakorra nota. Beran, bilurre, ondakaria bilurrera garzartuteia, ba, erosein momentutan, ba, beste eraso bat eukikora bela. Eta inorrez eukiera, berak, konfixantzasko, ikberbatxeko, ero, ba, oso, abandonata da esan parata beran buru aurkitzen da bela. Larriki gaixo izanik etxera ekartzeko aleginak egin dituzten arren, oraindik ere Alcala de Mekon Madrilen daukate, etxetik 100 kilometrotara. Gure gogu eta etxeropena da ba, ekarti etxea, eta ber, lortzen dugu. Hemen ez da ikusten euran legi eurak beteko erabenik, o bentsate ez dakarre asmoik beteteko txuri da, eta ez daki hau, ba, betzaren donik, ba, bueno, danon arte, ba, aleginen bikorela erritxik, atateko, movimentu aurrea jarraitxu bikorela.